Markel Beloki, zorionak, lehenengo Arabarrak gaur Araba klasikoan, etxeko lasterketa polita izan da, ez? Bai, etxeko lasterketa, eta hasieratik lasterketa oso azkarra izan da, eta ez zen eskapada handirik egiten, eta azkenengo igoeran bat dena apurtu da, eta gero esprinan iritsi gara. Ez dakit amaienerako eroriko horrek zure aukerak zuzatu dituen, zure kaleko bik hirugarren eta laugarren indute, nola jundira azkeneko kilometro horiek zuretzat? Ni ondoko lotokatutan egon esprinerako, eta gero Hugo hirugarren egin du eta Rafak laugarren, eta nik arazo mekaniko bat izan dut esprinean, baina azkenen ez dakit, 14garren uste dut egin dudala, baina oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.